Apa Joseba, hementxe gaude Bedaion, Balerdi azpin. Eta, dakizunez, Balerdipeko kide naiz nire, eta berta jungo gai ikustea, agertzertan nahi dian Balerdipeko kidek, gure erlek. Ikustu zuen hemen, erlauntza desberdina dauzkeula, batzuk trampa batzukin, horiek polen hautsa ekoizten nahi da, eta beste batzuk berriz, ez dira. Urte sasoi honetan, bi produktuk ateratzea sasi loretikan sasian ez dira egiten, eta gaztain pixkate bai hasialako, eta polenare bai gaztaina eta bai sasiana. Lehenengo irekiko dugu erlauntza bat, ea zen muzaidan ez dira egiten ikusteko, eta gero ja polena bilduko dugu, zerbait sukaldatzeko. Erlauntza honek pixka botako dieu, ea zenbat ez dira ikusteko, eta erlea lasaiago sentitzeko. Hemen ikuste dugu, erlea topea idala lanen, kasu honetan goran erlea asko da bilela. Hemen ikusten erlea hau dena, ez dira sartzen nahi da. Eta segura eskina, izango ala sasiana edo gaztainan ez dira. Gutxero era hauek altza erdi dira. Altza erdi bako izan esate 10-15 kilo egongo ala. Ez da edo, 20 kilo edo jasoko dira. Hemen ikustea zerbait hasi diala sartzen ez dira. Hemen ikustezu ez dira desenteia. Guk ez dira hau segura eskina aterako deula hemendikan hilabete batea hola. Eta hemen bai ikustea dauna da erreginare bai hemendik gertu da biela, ze arrautzak ikustea. Beti saiatzea gure erlen genetika alik eta mantxona izaten, eta hortako erbel elkarteko kide gea, eta erbelen helburua da bertako erle beltzan mejora genetiko bat lortzea. Erlauntza honetan segurona 40.000 bat erle egongo diela. Ezkenen lauki bakoitzen 3.000 edo balin badaude bat aterakontuk zema lauki dauden hemen. Momentu honetan erlategi hau bakaino gehiago dauzko du bai, orduan erlategi desberdinetan jun behar izatet. Dauzkeu Astigarragan, Zizurkien, hemen, ikastegietan. Hortaz, erlategi bateko lan bukatutako beste erlategi batea jun behar izateu. 3 egunez behin bintzat, erlauntza hauek irekitzen saiatzea. Txingot berriz erlauntza hau, paken lanen jarraitzeko, eta polen trampatetikan polena jasoko dugu. Hemengo erlauntzatan ikuste dugu trampa batzu dauzkala. Trampa horiek polen hautsa edo polena jasotzeko da. Azkenen polen hautsa da landarea edo lore baten zatiarra, eta erlea egiteuna da hankatan bildu, eta lorez lore garraiatu, loren ernalketa bat bermatzeko. Kasu honetan, guk trampa horietek jartzizkieu 3 egunez edola, erleak ebai behantzako behar dulako polena. Kusiko dugu zenbat polen da hon, eta ea jasotzea dukeun, gutzako ebai oso onuragarria baita. Polena behar izate behaien larbak elikatzeko, azkenen behintzako proteina iturria da, berriz ere lanen jarraitu alizateko. Hemen ikuste daukeu laranja hoi, gaztainan polena, eta grisa berriz sasia edo larrana. Azkenen maxustak atera alizateko, lehenengo erleak polenizatu inbarra auke lore hoi, eta hemen ikustea sasi loretan jasita daula erlea polenizatzen. Azkenen erlea ez bada sasi lore horietan edo larran loretan banan-bana juten, polen hartuta, sasi horrek ez du bere maxusta emango. Eta kasu honetan, behaien proteina iturria polen hoi da. Hemen daukeu gaur bildutako polen hautsa, eta, egia esan sukaldaritza mundun oso apreziatua da, testura alderritikan hautsa bezala gelditzealako, eta oso zapore berezia daukelako,
Azkenen hau lore bat bizi jatea bezala xe baita. Así que ea sukaldaritzan probatzeko aukera daun.